Kaixo denoi, zer moduz? Gaur asko gustatu ohi den ipuin batekin natorkizue. Buruko ura nork egin zion jakin nahi zuen satortxoa. Wernher Holzwarthena da. Badakizue, satortxuak lurraren azpian bizi dira. Lurraren azpian ordea, ez dago parkerik, ez dago toboganik, lurraren azpian. Ikusi beharrik ere ez dute, dena lurra da, ez dago besterik. Eta gure satortxuak pentsatu zuen. Ara, badaki zer egingo dudan gaur. Gaur lurra azalera aterako naiz. Ea segiro egiten duen ikustera. Baina atera bezain laizter. Kakamo kordo bat nere buruaren gainera erori zait. Baina norri izan da buruko hau egin didana? Galdetu zuen. Eta ondo ikusten ez zuenez? Animalitxoi galdetzea erabaki zuen. Uxua! Etorri ona, zu izan altzea buruko hau egin didana? Ta uxuak erantzun zion. Ez, ni ez, begira, nik horrela egiten dut. Eta xirin txuri-txurila egin zuen. Hankian xipristinak eta dena bota zizkion. Zen aska. Behorrari galdetuko diot orduan, pentsatu zuen satortxuak. Behorra! Etorri ona mesedez. Behorra, zu izan altzara buruko hau egin didana? Galdetu zion. Ni ez, nik horrela egiten dut. Eta plosta, bost kakamo kordo borobil eta potolo egin zituen. Erbia izango da orduan, pentsatu du. Erbia! Aizu erbia, oso haserrenago, Zu izan altzara buruko hau egin didana? Eta erbiak erantzun zion. Nik ez, nik horrela egiten dut. Tar. Eta 15 bolatxo egin zituen. Eharra, ustu aldia. Hartu zuna. Jope, hauntza izango tezen, pentsatu zuen orduan. Hauntza! Etorri momentutxo bat. Hauntza, zu izan altzara buruko hau egin didana? Eta hauntzak erantzun zion. Barkatu. Nik onela iten dut. Eta klasta, karamelituak ematezen, kakamokordo txikitsuak egin zituen. Jateko gogoa eta dana eman zion satortxuai. Aizu satortxo, ez jan mesedez, Oiek, kakamokorduak dira, ez dira karameluak. Beia izan da, pentsatu zuen. Beia! Zu izan altzea buruko hau egin didana? Galdetu zion. Eta beiak erantzun. Ez, nik onela egiten dut. Eta plasta! Opil berde marroi antzeko bat egin zuen. Eskerrak, ez zion hori egin buru gainera. Bestela, akabo gure satortxua. Txerria, azerre bizian nago. Zu izan altzara buruko hau egin didana? Galdetu zion txerriari. Erantzun zion txerriak. Nik ez, Nik horrela egiten dut. Eta usai txarreko kakamo kordo bat egin zuen. Ze nazka, ze usaia, ze kiratxa. Ai, ama. Satortxuak jatzekien nora jo. Eulilak, zuek izan altzareten nire... Ara, baina, zertan ari zarete?
kaka jaten ari altzarete, eta eulilak erantzun zuten. Noski, guk kaka jaten dugu. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Eta esan zuen Satortxoak ordan. Aizue, mesedetxo bat egingo diazue. Aldidazue esan, nor izan den, buruko hau egin didana mesedez? Noski baiet. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. Argi dago. Txorixua bezelakoa. Epelepela. Puntan amaiera duena. Eta zapore honetako kakamokordua, txakur batena izan da. Txakur batena? Oiukatu zuen. Badakit, esan zuen Satortxoak. Kiskurrena da. Arakinaren txakurrarena. Eta kiskurlotan zegoela, bere txetxo gora igo zen, gure Satortxoa, eta isilikan, plit, kakamokordo txiki bat, egin zion buruaren gainean, eta posposikan, berriz ere, bere lurrazpiko etxera, bueltatu zen. Eta hala bazen, edo ez bazen, zar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan. Zuek nolako kaka egiten duzue? Txakurraren abezalakoa? Ez dakit banik, nik nahiagoz jakin, Aio!